One, two, one, two, one, two, three, go! A ver, Aitor, venga, zer zen zaude? Ez daukat inongo lanerako gogoi. Total, zertarako. Aitor zirikatzaileak lortu du nahi zuen dena. Akabo, desibili. Akitzi lehintz gatzaga eta antzolako saioak egitea falta zaizkigula. Baina nire pazientzia honen heldu da. Akabo. Aitor, zirikatzaile, zer? Ikusi duzu, ezta? Hortxe euskazu antzolako kale guztia zure zain. Torri, eta egin, nahi duzuna. Zer? Ez duzu agertu behar? Agian ez dakizu antzola non dagoen ere, inoiz ez zara egon zirikatzen bat grabatzen bertan egon, baina gaurkoan, bisibilik grabatu behar dugunez, seguru etorriko zarela izorratzearren, zuk edo zer, ezta? Bueno, Aitor, horrela ere zaitez jarri, Altxa ipurdi hori eta guazen, benga. Beitu, gaurkoan nik ditut zaurreak. Animatu eta gaurkoan zuk aukeratu bat. Seguru? Karo. Egia izango da zu dituzula sobreak, ez? Claro, beitu, torri! Benetan? Guazen, Aitor. Bai. Bale. Ole! Baina bai, Venga, Bai. guazen. Gezurra bada. Urduritzen hasia naiz, responsabilitatea handia daukateta antzola, baina pospozik nago. Non daude eskutitzak bat bita hiru? Oso ondo. Zein kolore hautatuko dut? Ez da erabaki erreza, antzolarrei samur jarriko diet, zail jarriko diet. Egia esan ni oso ongi konpontzen naiz, eta ber. Ez dakit, errez edo zail usaina daukaten, baina zer jaten duzue? Hau nahi duzuela, hau, atzean gorreta dagoen hau. Hau! Bueno, bakatu ingo dizuet, honekin jolastuko dute antzolarrek. Ikus dezagun zein galdera dauden, eta ia, galdera bakoitzari erantzun jarriko diogu, asmatzen duten edo ez. Nik ez nuke jakingo. Galdera hauen erdien erantzunan ez. Ozen. Ona zatoz? Ez. Oinez oiaz, arutza, Bai, magoazen. bai. Oinez mango gara, tranquil. Bai. Denboiak enduko. Bueno, hementxe, antolaren alde jolasean ibiliko zara gure triviale pike honetan. 10 galdera dauzkagu, horietako bat egingo dizuzuri, Vale. Asko dakizuzuk antolaren inguruan. Bueno, bestakit, ikusiko. Baina dena emango duzu zure herriaren alde. Hori bai. Puntu bat lortuko duzu behintzat. Espero. Ez baduzu erantzuna zuzen ematen bat gutxiago dukiko du antzolak. Orduan asmoikot. Zela uste duzu geldituko dela debagoieneko herrien arteko trivial pike honetan antzola? Ondo. Zenbagarren postuan, batetik 9ra? 3 barruan. Oraintxe zure aletxoa jarriko duzu eta hemen doa galdera, Nola du izena antzolako erretiratuen elkartea? Landatxope elkartea. Seguru zaude? Bai. Ez duzu gehiagi pentsatu, batzutan pentsatu egin behar izaten da guk galdera trampak eta egiten ditugu zaila direna. Uste otola dala. Ez nuke aldatu. Ez. Ez baduzu asmatzen gero herrian, bate dakiz zer esango dizuten. Entzun inbiko bai. Bueno, hementxe markatuko dugu zure erantzuna, ia horrela den, Nola du izena antzolako erretiratuen elkartea? Landatxope elkartea. Ondo, horixe jarriko dugu erantzune moduan, ikusiko dugu asmatu duzun eta baita pantailaz bestalde gurekin jolasten ari direnak ere, bai? Eskerrik asko eta ia sortea daukazen. Bale, eskerrik asko. Arte, agur! Hementxe ari gara gu herrien arteko trivial pikea egiten, ia antzola Bergaran Eskoriatzan Aramaion nork gehiago dakien herriaren inguruan frogatzen ari gara. Antzolak asko daki, gora helduko da, sailkapeneko lehenengo postura. Ez dakit, hainbeste haino zindotzut esan. Baina bai, antzola badauka, herrirako kutsu hori badauka. Bai, nik uste baiet. Bueno, guk hementxe hori zautatutako galderatxo bat badaukagu. Erreza zaila zuk esango diguzu zer iruditzen zaizun.
Eta tabernaketan zagutzen dituzu hemen herrian. Ez asko, ni ez naiz taberna jutegia. Ederra egin dugu. A ber, hemengo tabernak ez dut ditut, baina oin da kanpotik etorri dian jendia eta horrek ez ditut. Lehengo taberna pai, lehengo Betikoa. betikoa pai, baina oin berrixa daenak ez ditut ezatzen. Horretxen bueltan da gure galera, ez dakit ba erresa edo zaila egingo zaizun, zenbat taberna daude gaur egun Antzuolan? 6, zazpi, zenbat ez alo, 6. Seguru? A ber, bat, bi, hiru, lau, bost, 6. Seguru zaude orduan 6 dit. Uste baiet. Zazpiez eta postere. Ez, uste baiet. Ez baduzu asmatu, Antzuolak puntu bat gutxiago dukiko du. Barre egiten duzu? Claro. Eta ber zer esaten dizuten herritarrek zuri. Bueno, ezin dut bestik esan, nik horretxek esan zeitut. Oso ondo. Bai. Orduan, egingo dizut galdera eta zuk esaten duzun zenbaki hori markatuko dugu, Zenbat taberna daude Antzuolan? 6. Ba, berehala ikusiko dugu asmatu duzun edo ez. Eskerrik asko, asmatuz gero urrengoan elketan gatozenean horietako baten kafesne hartuko dugu. Geure kontu. Oso ondo. Eskerrik asko gero arte. Ala, agor. Kaixo ze moduz, hemen txari gara Debagoieneko herrien arteko trivial pikia egiten, eta gaurkoan Antzuolarrak, protagonista Antzuolan gaude herrian, komertzioetan ere sartuko gara, komertzioak ere badaukate beraien bizia eta herria janzten dute, eta galdera asmatuz gero Antzuolaren alde puntu bat irabaziko duzu. Uste duzu lortuko duzula? Alegina behintzat egingo duzu, ez da Antzuolarren alde. Lehenengo denboraldian ez zuten irabazi, bigarna irabaziko dute Antzuolarrek. Aberregia da. Asko dakizuzuk Antzuolaren inguruan? Bueno, lasai, nik galdera bat egingo dizut eta 4 aukera emango dizkizut. 4 horietako bat da erantzun zuzena, ia asmatzeko gaizaren. Hauxe da galdera, zein urtetan banandu zen Antzuola Bergaratik? Badakizu? Ez, bueno, lasai, aukerak hementxe. 1610 urtean, 1715 urtean, 1685 urtean, edo 1629 urtean. Bueno, 4 aukera dauzkazu, beste batzui ez diregu aukerarik eman, 1600 nola esan dituzu? 1610, 1629, 1685, 1715. Hogeita bederatzi. Zergatik esan duzu hogeita bederatzi? Zuzu gehiagik pentsatu, Bueno, ez dakit. Horrela, bote porrontan bota duzu. Bai. Bigarren aukera emango dizut pentsatzeko. Zango dizkizut berez, 1610, 1695, 1715, edo 1600 eta hogeita bederatzi. Agian hori da zuzena, ni pixka bat jasatzearen edo zer gauza. Ba, 75. 75, bale, lehenengoan esan duzu 1629, bigarrenean 1675, ezta? 75 gainera ez dago aukeren artean. 1685. Vale. Biotako zeinen aldeko apustua egiten duzu? Ba, 85. Seguru zaude? Ez. Askotan esaten dute, lehenengo esaten dugun erantzun hori horrela, botatzen dugunean hori dela zuzena. Bareatzen naiz. Ba, ez dakit. Venga, 1629 edo 1695. Bat esan, Claro, tamau. Oso ondo, bortxe, Amaia, markatuko dugu, zure erantzuna 1695, eta ikusiko dugu Antzuolan handi puntu bat asmatu duzen edo ez. Ez duzu gorain erantzunik izango, pantailak bestalde ere gurekin jolasten adibidea eta saioan. Ikusiko dugu Antzuolak irabazi duen puntu bat gehiago. Eskerrik asko, eta esan duzu hor mareatzen ari garela, baina lekoa proposazio natxo bat edo hartu, daia kenduko zaizu. Eskerrik asko eta agur urrengo arte! Jesus! Iniz zaigu pasa, ia gaurkoan saioan herritar bat mareatu zaigu. Farmazia sartu nun eta zenbakiekin urteekin ez zaigu bat ia mareatu. Bueno, egia zen mareatzeko lekoa profesa espinatxo bat ibuprofeno bat hartu eta mareoa agur benur. Ai, Antzuola, berde, xamar, zaudete orain. Ataldeon, galderatxo bat egingo zut. Zamurra, Eta asmatuz gero, hemen gabitzizien Debagoieneko herrien arteko triviala, Antzuolan alde punto bat irabaziko zu. Aber, zamurra ingotzut. Zein da Antzuolako alkatea? Izenak horro biaja. Zamurra da galderia, baina gero behin jakoa. Abizena lezeta. Eta izena? Izena... Etxatako batzen. Hortxe buru bai emun, nik bestela lagunduko duzute apurtxo bat, gaurkoan. Bai, bueno. Ba... Arpegi xatatortza jat, baina izenik ez. Olatz lezeta.
Seguro? Bai, olatz lezeta. Lezeta esan duzu, olatz lezeta, hori izango da? Bai. Seguro esan Bai, duan, ez? bai. Bueno, hortxe apuntatuko duzu erantzuna, berehala ikusiko dugu. Pantalla bestalde da zena gurekin jolasian daz. Ia asmatu duzun edo ez, asmatuz gero Antzolan alde punto bat. Dana, emun bide herrixan alde, ez da? Dudaik ezin. Rankinean, debagoienean Antzola zenbagar geratuko da, irabazi ingo dau. Bueno, alda bena ingo da, eta beste bat. Ondo. Bai. Oso ondo, ikusiko du asmatu den eskerrik Venga, asko. eskerrik asko. Zamurra da, Zamurra. Aber, Antzolak zenbat auzo daukon galdetuko zu bakarrik. Asko, baina zenbaki bat biot. 8. 8? Asmatuz gero Antzolan alde irabaziko duzu puntu bat, Vale. Zure erantzuna ze da? Bai. Ondo pentsau, 8 ez dakidan ba. Bueno. 8 Josu apustua, Horixe markauko guk, Vale. Bale, hau Antzola? Bai, hau. Antzolak irabaziko dau? Ez. Ikusin bihar baina. Ez daukutzu esperantza larzuk, Bueno, eskerrik asko, agur! Jesus, emakume honek ez dakit, dena eman nahi duen Antzola Hernaldero ez. Fede handirik, Antzola galerak erantzuko ote dituen behintzat, ez dauka. Bote prontoan erantzuna bota digu, Antzolak irabaziko ote duen galdetuzu, eta ezetz. Antzolarrek ikusten dutenean, ez dakit nik kafe hartzen kalera ateako nintzaken. Herrien arteko trivial pikean gaude, hemen txeguk baditugu eskuartean 10 galdera, horietako bat egingo ditut. Erresa, zaila, zer nahiko zenuke? Erresa. Bai. Asko dakituzu Antzoolaren inguruan? Bueno, gauza pilo bat asko egingo jatela, baina, bueno, saiatuko bat. Gu pixka bat historian atzera ingo dugu, hainbat urte atzera ingo ditugu, ez dakit ezagutzen duzun Kasiano Ibarguren. Bai, Kasiano. Ezagutzen duzu? Bai, Orduan, herritar aproposarekin egin dugu topo galdera erantzuteko. Venga, esan. Hauxe da eta galdera, nor zen Kasiano Ibarguren? Kasiano Ibarguren zan Antzolan jaiotakoa eta akordeoia jotzen zelan. Zeuzkan abestixak, zorionak, zure urte betetzean, zorionak. Hori beria da. Orduan, askotan abestu dugun abesti hori berea da, eta Antzolan jaiotakoa bera. Bai, eta beste da zeukan, itxasontzi baten, Euskal Herritik kanpora. Oso ondo, asko dakizkigu. Orduan, berriz dengo dizu, seguru bat zaude, erantzuna horixe markatuko dugu, ez baduzu asmatu, puntu bat gutxiago dutuko du Antzolak. Baina hauxe zen galdera, nor zen Kasiano Ibarguren? Kasiano Ibarguren zan gizon bat Antzolan jaiotakoa, eta akordeoia jotzen zeban, eta abestu, bai. Bueno, oso ondo eskerrik asko, hortxe markatu dugu erantzuna, ikusiko dugu asmatu duzun edo ez, segi horrela, kantuan denbora honarekin. Gero arte, agur! Ikusi, orain egin berri izan dugun galdera horretako protagonista non dagoen hemen, Antzolan. Eta argi bazabiltzate eta bisia baldin bazarete, pista handi bat emango dizuet, edo pista handi bat ikusten ari zarete, galdera hori erantzuna eman dion herritarrak asmatu duen edo ez? Zer uste duzu, Nork uste duzu irabazi behar duela herrien arteko trivial pikea? Antzola. Argi daukazue. Antzola. Oso argi, zergatik, kalean ikusteaz bat, hori esan didazu. Antolak irabazi behar du? Bai. Antzola honena. Honena da? Bai. Eta galdu bergarak. Eta galdu? Zergatik? Bergarak eta txarrenadiela. Txarrenadielako. Orduan, nik Antzolak irabaztea nahi duzu, baina zuen aletxoa alegina jarri beharko duzu, ez da? Bai. Jarriko duzue? Bai. Nik egingo dizuet galdera bat. Asmatzen baduzue, Antzola punto bat gehiago dukiko du. Urduri zaudete? Bai, asko. Asko? Zer egingo duzu urduritasun horiek entzeko? Dantzan. Urte batzuk atzera egingo dugu, asko dakizu ez zuek Antzolaren inguruan? Bai. Bueno, utziko dizuet atzean dauden lagunei galdetzen ere bai komodina erabilita, baina lehenengo zuei egingo dizuet galdera. Kontsultatzen utziko dizuet komodina erabilita, bale? Beharko duzue komodina edo ez? Bai. Ez dakizue, bueno. Egingo dizuet galderatxo bat, ezagutzen duzue Alfonso Ugarte Leturia? Bueno, entzun daukazu, bagian, hauxe da galdera, Zein urtetan jaio zen Alfonso Ugarte Leturia? Emango dizuet aukera bat. Bale? 4 aukera emango dizkizuet. 4 urte, eta zuek edukiko duzue zuen artean pentsatu, eta lagunei, artean dauden lagunei, komodina erabilita galdetzeko aukera. Zakit nik esango dizuet, 4 aukera, 1879an jaio zen, 1858an jaio zen, 1880garren urtean jaio zen, edo eta 1902garren urtean jaio zen.
Ondo pentsatu behar duzu, ez zuek esaten duzuen erantzuna, zuek esaten duzuen erantzuna da markatuko duguna. 1989an, 1858an, 1880 urtean, edo 1902 urtean jaio zen. Alfonso Ugarte Leturia. Seguru zaudete? Ongi pentsatu behar duzue, komodina erabiltzeko aukera dukazu, oraindik Antzolan ez du erabili inork. Erabili egingo duzue? Seguru zaudete? Eta esaten baldin badizuet, Bergarari irabazteko zuek asmatzen baldin baduzue Bergarari irabaziko diozuela eta bestela, ez? Orduan, komodina? Bai. Venga. Laguntza txiki bat, Antzolan, haupa Antzola, Antzolagatik dena emango dute hauek. A ber, ez duzu erantzun oraindik. Pentsatu duzu erantzuna? Bai. Bueno, orantxe esaten duzuena markatuko dugu. Ja, joan dira erantzunik gabe, Antolak irabazten nahi du. Txoin. Noiz jaio zen Alfonso Ugarte Leturia. 1879 urtean, 1858 urtean, 1880 urtean, edo eta 1902 urtean. 1902. Seguru zaudete? Bai. Hor atzean daudenak ere seguru daude? Bai, deno seguru. Bueno, kuadrilla hortxe markatuko dugu. Alfonso Ugarte Urkia, 1902 urtean jaio zela. Berehala ikusiko dugu, zuek etxean, zer jarri duzu, zein erantzun, berehala ikusiko dugu asmatu duzuen edo ez, Ikusiko dugu, eskerrik asko. Agur! Bueno, bikote, hementxe zuek nik uste dut jakingo duzuela, Antzolaren alde dena emango duzuela, bi galdera egingo dizkizuet, bion artean, bakoitzari bana, eta asmatzen baldin baduzue, 2 puntu edukiko ditu Antzola gehiago, Oso ondo. Asmatuko dituzue? Bai, saietuko, Saiatu bai, ez da? Hori da. Herriaren alde dena eman behar dataz. Hori, bai. Hementxe doa lehenengo galdera, bisi-bisi jarri belarriak. Zein da Antzolako jaietako zaindaria? Ontza. Bai, ontza. Bai? Arrasaten Dragoia, Oñatin, Igela, Txantxikua, eta hemen ontza? Bai. Ontza. Ondo zaintzen zaituen, nola zaintzen du ontza? Bueno, gabaz da, zainduko ditu jentia, gaztiak zainduko ditu. Bai, ontza gabaz urtetzen da, begixak oso ona dauzka, eta dana ikusten dau. Seguru, zase orduan horixe dela erantzun. Bai. Bale, horixe markauko erantzun zuzen moduan eta berehala jakingo dugu asmatu duzuen edo ez eta nola bizareten, galdera bikoitza hemen doa, zuentzako bigarren galdera ere bai. Eta asko dakizu alboko herriaren inguruan? Bueno, zerbait. Dakigu, komeni jakuna, bentze jakitzia, bai. Komeni dana, Antzola Bergara izan zen eta urte batera arte, ezta? Nola? Antzola esan Bergaran menpian egon? Nere denporan ez bentsat. Antzola independiente. Antzuela ga. Ondixa da. Berga, bai. Ontxe Bergaran inguruan galdetuko zuet, Aber, asmatzen duzuen galdera hau. Nola dute izena Bergarako jai nagusiek? Bergako paskuak, ez? Eta Vitoria Naso eren jaixetako imagen. Vitoria Naso. Bergara nontzik ez, baina Vitoria Naso. Bai. Dino? Eta zu konfiantza, itxu-itxua dukutzu beregan. Bai. Bueno, bikote, eskerrik asko hortxe markatuko ditugu eta asmatu duzuen erantzunak, Bai, ala. Agur! Irina, zenbagarren galderangoaz? Azkenengoan, ez? Bai, horrela da. Aitor zirikatzailea agertu ere ez da egin. Zan du nik hasieran, seguru horrek, Antzola non dagoen ere ez dakiela. Venga, guazen, berandu baino lehen. Hementxe, plazatik gertu horribiliko da. Aitor Bixibili, eta nola ez, ze uste zauen Aitor Bixibili koutxauak, ni ez nintzala etorriko bera Antzolara etortzen danean, bera baino lehen hauti dakit, nik Antzolarako bidia. Oin, zer egingo dut nik gaurko honetan, pixka bat izorratzeko, ez dakit, pentsauen behar dut, Baina lehenengo helburua izango da berak ni hemen ez ikustea. Holan konfiatu egingo da eta pentsatuko dago ez nezela etorri, bere lasaitasunen egingo da, tak, hor nire atakia.
Antzuolan ari gara jolasean, zuk dana emango duzu puntu bat irabazteko, ezta? Ba, puntuak irabazi zerren, zuari azertatzea. Hori da, nik iruditxo bat erakutziko dizut, Antzuolako eraikin bateko irudi bada, leio bada, guk leio bat erakusten dugu beti, zuk asmatu beharko duzu ze leku den. Ui, leio batetik asmabu jot, osea, leio batekin. Bai, ontsa erakutziko dizut, eh? A ber. Hauxe da, gure leioa. Zein leku dela esango zenuke? Eskoloko jantziako kasko da eta teknikan. Ai, zero. Erreza da, eh? Zero, bai. Pista bat emango dizut? A ber. Herri baten garrantzitsua da. A ber. Ba, herriko... Ui, deizki ez izaten erekin. Uste dut, askotan ikusi duzula leio hori. Bai, uste bai ez, hemen bizidanak ikusita dugu, baina ezin gogora, ezin... Gogora karri, ez, gogora karri, ze aldetan, a ber. Hemen gertu dau. Ja, gertu da. Oso gertu dau, eh? Gertu bi, ongo da eta ez. Gertu, Txakurra izango balit, zaunkago. Bai. Hemen gertu eta horra parera behiketan musu ikusten duzu. Gainea. Laguntza hondi xaman dutut, eh? Bai, hori asko da, piztia. Bai. Zein eraikin esango zauke dala? Opa, bai. Erabaki asko hartzen dio hori importantea. Ezingo, hori parte berrez laboral da hori ez. Edifizio hori laboralak eta Ez, hori ez da, baina gertu dago. gertu da. Beste ondoko igual pastelei, osea, tampoko. Ai, Dios mío. Erabaki asko hartzen da eta jente importantia goten da hemen barruan batzuetan. Bai. A ver, que me doy, no doy. Hemen dau, Gertu dauku, Ba, ez da izango abade txia bintzat eta... Ez, abade txia ez da. Ez. Zene hori gertuan. Letrakin azten da. A ver. Asko lagundu zute, Asko. Antzuola raposik egongo dien irekin, Bai, di guzti bai ez, ba, nik itotet ematen ez soluzinek. Jole, Nik eskatuko dotzut, izen bat emateko. Zure ustez zein dan? Ze eraikin dan? Zeuk esan bat eta hori xen markauku, aber hori dan edo ez? Zein uste dozu dala? Zein eraikin dan? Erekin, ba... Elixia da, udaletxia da, Kajalabora da, etxe barriren bat da, jubilauen elkartia da, zein da? Ikastolia da, eskolia da, zer da? Ai, que torpe. Ez da utorpeik, hemen danok ondo jolasten dut humoretik. Ez. Bat esan, eta listo. Bai, ba... Esango zut, almengo hori alde batean utzi dune kale horretan da Kale barrenen, ez da? Kale barrena. Kale barreneko eraikin badala? Eraikin bat. Hortxe markatuko dugu eta ikusiko asmatu dozun edo ez, Oin etxiaz bezalde gurekin jolasian daz da, Belaxe ikusiko asmatu dozun edo ez, eskerrik asko, hau. Eskerrik asko zuri. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, go!
Antzularrak jolasterako prest zaudete? Ez, Aitor. Ba, ondo pasatzeko ordua iritsi da. Ez, Ondo pasatu Aitor. eta gainera sari bat irabaztekoa ere bai. Ez, Begira, ba. hemen dauka saria eta hemen ez Aitor. dakit poltsiko baten edo beste baten. A Aitor. ber, Irina, zer? Ez, Ba, ez, zer, ba. ez dut ulertzen zagatik Ba hori esaten bukatu duzun, ez? dugula. A ber, ez da egia izango bukatu egin dugula, ez? Ez da egia izango bukatu egin dugula, ez? Benetan zabiltza? Su normal horrek marra gorria zapaldu du jada, Ai ama! 50 euroak ejako ba poltsikoak jauzi. Antzolako udalak emunakoa. Zer ingo donik? Zer ingo doten? 50 euro honik hartu, antzolarrak nire poltsikora ekarriko ditut. Sarixa eman baldin badaukat, eurai emongo dutien izari hau, eta antzolakoak Aitorre zirikatzen, hau da, nire lagun egingo die gehiago Aitor bizibizik baino. Eta beste sakatuko dutzat, eta bere saioan sartu, beha kontuatu barikor, doia kaletik posposik. Bueno, bikote, gurekin jolasean ibiliko zarete, ez dakit Aitor Bizibilik kalean ikusi duzuen, baina Aitor Zirikatzenek gaurkoan emango dizkizue 50 euro. Ze moduzko ekilibrioa daukazu zuek? Txarra. Txarra baitxa. Txarra? Bai. Bai. Ba, gaurkoan ni jolasean jarriko zaituztet, eta bata bestearen parean jarri behar izango duzue, hanka bat gora igo, eta eskuarekin bata besteari ukitzen, lehenengo hanka lurrean jartzen duena galdu egingo du. Nola ikusten duzu zuen burua? Oingo zutik. Perfil bajo, galdu ingo, seguro. A ber, zuein buruarengan, nor du konfiantza handiagoa, nork irabaziko ditu 50 euroak? Nik. Aritzek. Bueno, oso ondo. Prest baldin bazaudete, bata bestearen aurrean jarri. Zera, niola. Eskunia bisok, o eskerra. Ja. Kontrakoa. Prest zaudete? Bai. Bale, Ba, tranpaik ez, Gora igo hankia. Bat, bi, eta hiru. Igaldo. Berriz egingo dugu, hau beroketa. Hombre, taktika izan da, beroketa egingo dugu, berriz egingo dugu. Presase, hanka gora igo, trampak egin barik. Bat, bi, eta hiru. Uepa! Bueno, ez dakit txarabak oso garbi zingu zen, bata bestiai aurre eman dotazu eta fuerte, baina bueno, irabazi dozu esarixa, hortxe emango dutzuet. 50 euroak bixontzako, oso ondo. Hemen, goixetan kafea pagatzeko. Antzolan, ez? Antzolan, goixetan kafea pagatzeko. Oso ondo. Bueno, bikote, eskerrik asko gurekin jolastearen, da segi ondo, Hemendik aurrea ekilibriorako, hobeto hau. Bueno, bikote, eskerrik asko, agur! Aitor Bizibilen 50 euroa nun daude, tin, trakatan, antzolarren baten, poltsikoan, zorrai. 1, 2, 1, 2, 3.